prestatuagoak eta luzeagoak izan ditu. Irurendik gorakoak dezente. Txapelketa ona ikusi diagu. Nik uste oroar aspaldiko onenetakoa izan dela. Eta pilotariei eman behar zaiek meritua nola ez. Baina baita Garziarino eta Alustiza intendentei eta Juan Mari Juaristia eta noa mairugarren altatzaileari ere. Materiala ere egokia izan. Bai, ne ustetan bai irekin atxeok, aurtengo txapelketa oso ona izan dek, eh? Partiu oso ona ikusizkiu eta gaina ez bat eta bi, eh? Dozer erdi bat partidu aparta ikusizkiu, gorrak eta onak, guri matea tokoz da izkiunak denak izan dira usteit oso ona. Eta ze ikusi bat zeuke pelota, bai, aurten pixkan bat jetxin duela iruzata, frontisetik gutxi bateatzen duenak, eta botez da, eh? Normala hori izan dira iruzata beste urtetan baina. Eta enpresa ze ikusi bat zeuke. Atzeren pelotak eta aukeratzutuna, eta do amairu garrina, gero bat enpresak ze ikusi izatea da. Enpresa jarritako tek aukeratu behar izaten nahi ditu, eta no amairu garrina gazkenean. Eta nik uste enpresek ba, izan dira kontuak, ba, pasako marra aurreratuko ote zuten, zazpian jarri beharrean, seiterdian edo seian jarriko ote zuten, algia oraindik ere, sakeak ateratzen lauterditik jartzen dituzten arren. Pentsa, Jose Arriaran izan zen sake libreko azken txapelduna, ordura arte sakeak aurreko hormatik bertatik ateratzen zituzten. Eta Atano hirugarrenak askotan eramaten omen zituen prakak gerrialdean txikituta, txaparen hiltzeetan katiatzen zitzaizkiolako prakak. Eta gero berriz, irutik, gero iruterditik, lautik, eta orain lauterditik atera behar izaten dituzte sakeak. Eta aipatu da, pasako arrastoa aurreratuko ote zen. Ba, materiala pixka bat jeitsitakoan, kontu hori edenak aztu egin dira. Berrizko ere badakite. Konponbiderik erresena eta logikoena non dagoen. Oraindik ere askori iruditzen zaizkie oso biziak. Bai, eta gaur hemen esku behotzen zaiztek, eta hiru jona hor bat ematezin frontisetik daikera gari ateatzea. Na, iruditu zata, baina askotan bakiek frontisin gurun frontisen behar lagundu ikusiek, eta etzegitzea erti izan den aurretik jotako izan dalako, pelotara izan da. Baina, nahikoa iruditu zatak. Hiru joetarretegi. Gorri zirujo. Boskarren txapelaren bila. Julen retegi berriz lehen bizikoa luke. Juan Inazio retegi sei. Julian retegi kamaika. Eta Julen retegi kere nahi du berea. Dengoan aitak Julianek esan zuen, ni nire txapelik ez diot emango, hau ez da monarkia, berak irabazi beharko du, horretara xe etorri da. Sakea. Gorri. Juan Martínez de Irujoren zat. Asier ipintza, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon berde. Sakea gorri. Sakea gorri eta dirua berrogei egunea azpitikan. Oan sakeak akaso zerbait jatxingo du. Baina, bueno, ditzate gaur egun una laneako, eta haber partidu honek uste alde. Erretegirekin Fede Pixkat duenaren zat ez da batxarra jokatzeko partida. Ez, da gaina jende asko erakutsi du pedia. Kala, ni uste oso txapelketa ona indula, oso imagen ona mandula txapelketa guztian. Eta gero hiru jo, ba, baki fuerte entrenatzen egon dela, baina aspaldian ez duen frontoian ikusi, eta bai, nik uste jendea konfiantza handiak etorri ala juneleatik. Partida handia ikusiko aldugu. Nik hori nahi dut, hori espero, eta bai. Nik izan dezen bezala, Julen oso ondo ikusi dut, bai, defentzan, partidua gohortu zan jane iduaten kontra, amalaunako hartan behak oso ondo bukatu zen da. Partidua gohortu dara nik uste Julen egin magin hona, Manola. Eskerrik asko, segi lanea. Hori da, eskerrik asko. Egun berroi iriberaz, benetako dirua. Egun oita marri ere egin izan direla badakigu, apustuak, baina orain. Orain txe bertan, egun berrogeiri, ari omen dira. Pampila dutxere hortxe da. Ikusleen artean.
edo seiterdia jo eta minutu bat elkarri bosteko eman diote. Irujok eta retegik eta badoa Iberoarra. Sakea luze, bederatzi terditik botez eraman Julenek. Juanek ireki, bikain gainera, ongi Julen. Sotamanoa osona, eraman hori ere Julenek. Haze tanto alemiziko hau. Eta gero Juanek ez du barkatu, oso tanto ona, eh? Erra bai. Oso, oso ona. Arritzeko izan dek, bidez dutea pelotorrena. Zer, sakea hemen oso luzea izan dek, ezin kendu. Eta botea jarri dek, eta botea hor dotore irikidik, Irujo. Ero Sotamanoa oso indartsua eta Julenek eraman. Erki, aukera hona bai oso ondo irik nubimentu eta atzen deja da, baina tantoa dotorea izan dek. Badoa Irujo. Bederatzi terditik, hori ere eraman Julenek, atzera Juanek, noraino, noraino, eta retegik txapagainean jarri du ikaragarria, orain gurutzatu berriz. Oso ongi Julen, ikaragarri ongi. Gurutzatu berriz ere Juanek, eutxi Julenek. Atzera Iberoarra, boleaz, jaso zer da hau, Goiko Txapara. Goiko Txapara joan zaio eta horre Juan protesta boleagatik. Ez daukaba hortan sartu beharrik. Julenen lana, Josean, detentzan, arritzeko modukoa, eh? Aipatzekoa, bikaine bai. Arritzeko modukoa. Juanek epelak eman dizkio. Baina zen olako lan egin duen Julenek defensa. Eta hau, nora eta Goiko Txapara. Hau ez. Hau gurutzatu egin du, urrengoa ere bai. Eta azkenengo hause. Badoa Juan. Txokoan deja da, oso. Azkarra eta ona. Hiru eta u. Saketien agusitzen aidek. Jo bueltan pelota ona harrapatzen, baina hiru joten ondo iken. Horre eman dionen asko maten. Deja da, que aukerako, baina oso ondo iken. Eta no guai, ate Julen hemen atzet ikusi du. Defensako lanaen. Eta defensako lanaen bikain, baina lehen bailen sake hartu gara zeo. Bederatzitik, eraman Julenek. Berriz ere deja da, horra Julen, ongi moldatu da. Sotamanoa buruzkain. Eta biak oso ongi, eh? Partida hasiera oso nahi izaten ari du. Ba, egin gaten nagusitzen Iruko. Dena alde dula jokatzen, sakei esker, baina dena ondo iken, eh? Gaur, oaingo deja daue lauti, mugitu aziz, ibili aziz, azkarrata hona izan dek. Julenek ego ezin kendu, eta geho Sotamano ze, buruz gain, earki. Unai Alberdik, Arauntzako baserritik, dena Irujoaren alde, aupa Juan. Julen, oraingo aurrera hasiago, izan du eta oso ongi erantzun dio. Juan, gozatu eta atzera. Hemen dator Julen, eutsi. Txokoan.
Retegi ezker sotamanoz, Juan, pilota ona du. Atzera. Goian izan da. Goian izan da. Eta erdiko epailea ez da konturatu ere egin. Harrigarri da, Erdiko epailea ohartu ere ez da egin, aurrekoa galtza du eskua. Niri oso garbi iruditu zait, zagit. Behar bada eskutik irten zaionean oraindik ere garbiagoa izango zela zirudien, baina nik oso garbi ikusi dut. Eta hor ere ala ikusten da. Hor ere ikusten da. Itxura duten armaiek eta azte itxura duen partidak. Julen Retegirentzat lehen da biziko tantoa, bat eta lau. Bere bi pilotak hartu ditu. Biak probatu. Eta gehien ustez, gehien komeni zaiona, eman dio hiru jori. Ondo ikusi egin julen, Goiate defensan ibiliek, ader ikusiko egin, sakekin, nola moldatzean, milik egin, sake hueltan. Aurra, saketin behar zerren mil eta ikusiko egin, asmoatzen duen, da zen milik egin saketi. Partu ezen bat aldatzean. Retegi. Aurrera joan da, eta bai oso oso zaila zen, Kumpalaster berandu, baina ongi moldatu da alere, orain bolea oso luzea, boleaz taketeko ondiek ematen ari da urten joan. Retegi, ezker sotamanoz, Mikain, sotamanoz ez doi goitik, atzera orain, Juan Egeraman, Retegi, bolea luzea, Julen. Hor ere eman egin dio Juanek. Boleaz, seira. Ez du gozatu, Kumpalaster ezin Julene. Tanto ona jokatu eta gero, hor aurrera egin du, gozatu gabeko pilota izan da, erdibidean harrapatu du pilota horrek erasundarra. Eta ezin. Bost eta bat. Hartu, lauterdian pumpa. Sake indartsua, gurutzatua, Retegik bederatzitik oso ongi erantzun dio, Juanek boleaz bikain. Oso oso ustera joan izan balitz. Behar bada, Julen egiristeko aukera geixiago izan zezakeela pentsatu du. Eta indarrean, txaparen gainean bihurrituz, oso oso ongi. Juan, sei eta bat aurretik. Tanto laburra bezain ona hau ere. Erantzuna ere aipagarria izan baita. Sake ondo erantzuten haidek, baki ezin kendu, normala, hemen behatziti haidek. Erantzuten behatzi erritik, eta bai hartetera erantzutzen, baina horri ezin kendu. Iruko ondo sakatzen haidek. Eta gero gauze ondo iken. Bejadak egin dituna, bos ondo. Gau gelditu ere, oso ondo indik. Eta ikusten dek gaurre, eskubi horrekin oso fresko, haula. Atera du Juanek. Retegi. Naiko indi gaizki jarriek eta. Lekuri gabe ere, eraman atzera Juanek, ez da ederra. Zazpitik jasko Julenek, nola gainera. Atzera Iberoarrak, katza hundiarekin. Eta Julenek orain honetan amorre eman beharra izan du.
zazpi eta bat, Julen aitaren gana ator, eta nik uste tenaldi eskatuko dutela. Epaileari behimenik eskatu ere egin gabe, begiratu ere egin gabe, eseri eginda Julen lehen da biziko etenaldia, iragarkietara goaz. Zazpi eta bat, Juan Martínez de Irujo, favoritoa aurretik. Asko jokatzen, ematen, tantoa bukatzeko garaian ere ongi. Eta Julenek berriz orain arte asko luzitu du, baina defentsan, eta defentsan luzitzea ez da seinale ona izaten. Beste mezu bat ere iritsi zaigu, Iepa, aupa Irujo dio, Urrestillako Anamarik. Mikel Ormazabalek, EITB.com bitartez, aupa Irujo, eman egurra. Patxi Eugi, oso konzentratua, agoiztarra. Indarrondian ateratakoa, eraman Julene. Joanek atzera, bolea, zera txundarra, oso ongi. Ezkerrez, ezin astindu eta hause izan da Julenen lehenbiziko gutxa handia. Ezkerrez, orain ikusi dugu, ematera baino gehiago gozatu eta eskua ahalik eta gutxien kolpatuz. Ahalik eta gehien atzeratzera joan dela joan, hortxe guztu, kolpea tira baino gehiago jarri. Eta alere min hartu du, ona eskuari helduz etorri da atzeraka. Etzen hori inola ere tanto izatekoa, baina Julenek horru txondia egindu. Zortzi eta bat, lehen behilen berreskuratu behar du berriz ere sakea. Hau laburragoa, gaiztoa oso, eta tanto. Sakeak luze atera dituenean, bederatzi terditik ere bikai moldatu da eratsundarra. Oso oso ongi moldatu da sake irantzuteko garaian. Hau bestelakoa izan da, azpi-azpitik, gurutzatua, indarrondian, eta ezin jaso. Eraman Julenek. Juanek boleaz, eta lehenbizikoan iritsi da Julen, gero zaila zen hor iritsi makurtu eta altxatzea. Azkarra izan baita gandia, bolea utzi baino gehiago eman intzio. Bai, orain ere ematera joan da, indarrean ustera, utzi, baina ez goxo-goxo pausatu dut, baizik eta takateko eman ez. Zenor iristea ere asko makurtu imer zaila, oso zaila. Amarreta bat, irurogeita bi pilotaka da eta partidu puzkaduta, eta Irujo bati pasaketin mila hundi diten nagusitzen, eta eskubi horrekin mila hundi diten egolpene alde ikera garri. Eiterdi zazpiti Julenek bolea zeutxi. Aztertu intzaio Joani. Ezegi. Ezker Ormarantz. Eta tanto. Bazin baden boa, atzaka juteko, Irugo. Martínez Turra, arratsaldeon. Arratsaldeon. Lantzaileak jarri zaizkio Julene. Bai, lantxarra dauki, eh? Bentak handi hartu dio eta beak saki hartu dio eta Jake, baina oso forte ikusten da Irujo. Dar, Julene, bai, Julene onge aida, baina dominatu dau, eta ez da ez, eta edemendik aurra, baina parte luzi dau, baina zeko zen. Bene beldurra hause zan, hasieratik alde ondi xamarra hartzea Irujo. Bai, bai, hoi genuen beldurre, da gaina sakito gato zaio, eta Irujo gaina onge dau.
Ezkerra galdu kenek lemixik egunetik esan un. Ezkerra galdu bauki partidu hau zego di. Ezkerrik asko parte. Ez horregatik. Martin Ezkurra, igoak Oiakintxua. Hiru jok Ezkerra galdua baldimadu. Partida irabaziko du. Ba, Ezkerra minduta badara matza iru lau hilabetera doa. Eta lau hilabeteotan, ba, emaitzak ezin hobeak izan ditu. Binekako txapela irabazizuen Barriolarekin. Buruzburuko finalean sartu da. Eta zazpitan toz aurretik doa. Hori eutxi beharrekoa zen. Ez dio eutxi. Iru eta amar. Orduzu errapikatuta. Berriz ere, zuzeneko irudiak. Aurrera doa joan. Gurutzatu egin du Julenek. Ongi moldatu da Iberoarra. Eskuin boleaz orain. Ez zaio behar bezala sartu eskuan eta kanpora. Lau eta amar. Aurtengo txapelketan boleari etekin handia ateratzen ari da. Juan, ikaragarrian, nik uste boleaz sekulako handienak ematen ari dela urten. Bez luze behintzat eta hoi buruz buru oso oso importantea. Gaur goitu bera jo beharren, aire, botea, iru, iru tardin itea, eta pelotoi bosteaz, boste tardia jutetio. Oso luze jartzen, gozatzen da ematen ari da. Berriz ere aurrera egin du Juanak eta eraman Julenek, Ezker Orbarantz, Eutxi Iberoarrak, Retegi. Hor eskubikin pixka falta zaio, geharki jarri guaino baina. Eskuin sotamanoa, barruan litzateke, bolea Eutxi Juanek, Retegi. Txoko handeja da osona. Boskarren tantoa eratxundarraren zat. Gambuskasen mezua, Iberoko zezenaren erakustaldia ikaragarria. Goraintziak Loidi lokaletik zuri eta ETB-ko kidei. Baita zuri ere Gambuskas. Eskerroneko mezua, Zakurninok ere. Zuei eskerrak hor. Zintzo demonio begira egoteagatik. Sakeak bost, errestuak amar. Lau tanto segidan orain Julenek. Juanek, osta osta baina jaso, Julen apurua zabaleratu, eraman Juanek haze pilota jaso duen. Txokoan deja da, txoste eta tanto. Sei eta amar, eta nik uste Juan etorri egingo dela, etorri arazi egindu Patxi Eugik. Eten aldia eskatu dute, iragarkiak. Amar, Jontxu Martinezen mezua, Galdakaoko Patxiku lokalean, bihotza gerdibiturik, aupa Irujo, aupa Retegi. Etenaldia Irujo eskatua izan da, edo Eugik Irujorentzat, baina askoz lehenago zutitu da Iberoarra. Diminutuak agortu egin dituzte Retegi aita semeek. Airez jotakoak, botez hogeita marna, airez berriz, lau gehiago, Irujo. Hortxe dago, lau tanturen aldea. Sakeaek. Sakea dau, eraman Juanek, bila doa Julen, ez du gurutzatu. Eta Juanek atzera. Eraman, baina kanpora. Hor izan du aukera, gero. Azkenengo pilotaka da horretan, Ezker Ormarekin. Askateko hartu du, eratxundarrak. Hor izan du aukera. Sake errematearen bila joan da orain honetan, sake onaren ondoren. Baina, edo goxo-goxo pausatu, edo ireki duena baino hobeto ireki. Bietako bat behar zuen. Oso ondo zehatu dik, erantzitzio sakei, Irujo. Gala ezin kendu. Eta hor gero eman intzio, gero baina iritsi eta gozatu, frontiz aprobetsatu. Eta oso urruti jarri.
Lan erdietan laurogeita amar pilotaka da. Erantzuna indartsua, indartsua eta ona, baina gora joan zaio. Eta uste dut beste pilotari handi batekin dela Elena Azpeitia, Pampi Ladutxekin, ala? Bai, alaxe da, Pampi Ladutx, arratsaldeon. Arratsaldeon. Gozatzen finalaz edo? Bai, bai, nahiko gaizki hasi da Julen, baina guain suerte txar batekin gantxo bat hor gaizki jo du, bestenaz karriko zuen partidua, eta biskoat edekzen nahi da, ni uste dut bainikan ez dela bukatua. Ederki, eskerrik asko, Pampi. Bizkertzu di. Pampi Ladutx, azkaindarra. Pilotari oia eta kantaria. Amabi eta sei. Ez du gozatu Juanek, sotamanoa Julenek, ona, ona. Indartzu, Ea hor zer egiten duen. Kolpean alde ikaragarria dago, eskuinez. Bat ipat eskuinez, Suerte handiarekin. Sotamanoa ies egindakoa izan da, txaparen gainganean indar ikaragarrian, eta hor Julenek ez zezakeen deus egin. Amairu eta sei, eta hortxe dago aldea, hortxe dago aldea. Hor Juanek lauan hartzen baldin badu botez, sekulako zafraldiak ematen dizkio pilotari. Eta Julenek berriz. Ez bau jartzen ezkerpa eta hor zintzilika, oain gombezela ez dik ninigiten, ez dik nizatzen, ez dik behartzen, ez dik atzeak ateatzen. Pilotaka da. Emeretzi kintze jokatu eta gero. Errestoa ikaragarria. Ezker hormatik atera behar izan du Juan. Egorain gorongi atzeratu du. Bikain Juan, eman dio. Seira. Garairik onen eta bezala. Ezker horren garairik onen eta bezala. Eskuinaren zanik uste onenak hau isek direla. Atzera Iberoarrak, sotamano, zeutxi Julene, Juan. Eman dio, galanta Julenek ere, seiter dira. Eutxi Juanek, tanto bikaina jokatzen ari dira. Retegi, ez du gozatu. Juanek ere ez, Julen. Gora. Ezker orman gora. Tanto ona jokatzen ari ziren. Gero pilotaka da bana izan dute, gozatu gabea. Eta Julenek azkenengo hau gozatu egin du, baina gehiegi gurutzatu. Amalau eta sei. Julenek etenaldi eskatu du iragarkietaragoaz. Amalau eta sei, hiru jo aurretik. Juanen esku pilota. Atzean geratu da Julen, bederatzi terditik. Ongi erantzun dio, baina Juanen bolea berriz ere oso ona. Oso, oso ongi. Juan Mari Juaristi, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Kolpez luzeagoa da, irujo eta hortxe dago aldea behar bada. Bai, pelotei bezala Julenek ez dago zein biri imi okitzeik ezagin, ez da irujokin, baina golpez asko zondizio da eta motorrez ebai eta garbi izan da, hortik diku partidua. Final hau txital dago? Ez da hori jakitea izekule, baina, bueno, Juan ikusitzen nola da honet eta Julenek suerte txarra deoki du, tanto atzuten, baina nik uste partidua gorri da, hola, momentun. Baina, baizu pelotie borobile izita eta ikusi, merda. Eskerrik asko, Juan. Material zer iruditzen zaio, Elena? Material zer iruditzen zaizu, Juan Mari? Matilak Juanek emate honin, jotze honin emate bizitzea, hala. Eta Julen jotze honin, ba, bueno, ez dakit, ni guztiet Matil kontue, betiko kontua, hala, ez? Hori da, enpresak eta geure hartin itxemero kontua. Eta ni guztiet diferentzio ondize da hola golpez, ba, orduan ondize emateu bizitxo dela. Baina, Matil honek, aluneu kanpo da guztizien, da, ez da eze pasau.
materiala ona izan dela txapelketan aipatu dugu Josmari. Ba, ni ala iruditze za. Ni uste Matila baina jo partio ona iruditze jaula. Partio oso ona. Partio ona honi Matila ino ez da akordatzen. Eskerrik asko Josmari. Bai. Eta ze tanto ha jokatu duten bi pilotariek. Ikaragarria izan da Julenen zazpigarren hau. Batera eta bestera ibili behar izan dute. Eta azkenean eratsundarraren zat. Aparta, guai hartet tanto eharrak izan dut baino partiduko tanto hau izan dut. Eta gorrena de bea izango ben segurona, 18 pelotaka da. 18 pilotaka da, denera 126ra iritsi dira. Juan Martínez de Irujo eseri eginda iragarkietara goaz. Retegi 7, Irujok 15. Azken tantu nahasi gogor eta polita Julen Retegirentzat izan da. Eta bere pilota aterako du berriz. Zeratsundarrak. Putre lokaletik Retegi gogor, baina aupa Juan. Xavier Labakak berriz, Domeka Arratsaldero bezala, Girgerias lokala pelota partidua ikusten, aupa Irujo, bibazuek eta Xabi Egurenek. Irujo da debutaren urtean txapeldun aterazen azkena, nortzuk dira ba aurrekoak. Ba aurrekorik ezan izan, Xabi. Buruz buruko txapelketa lehen da biziko urtean irabazi duen bakarra, Irujo da. Besterik ez da izan orain arte. Bueno, eta Atano hirugarrena. Arkero bai, arkeren lehen da biziko urtean irabazi zuen. Ez teka jasuaz esaketik, minik ez teki jai esaketik er. Eta hola partidu buentik itzak ematek. Goi Irujo seikin pasaek agintzea. Hor suerte pixke bat izan dik, angulua jo, eta sotamano sartu, baina sotamano oso indartsu izan dik, Irujona. Hau, jokaldi honek egin egunetik gune hau eto mundatzen dik, hemen ikusten dio. Gainea, ezkerpa eten, eraba gaiztotu zaio. Eta, holako aldeekin, eta sake adekenen, espaiok eta kinikateatzen, hor zainerek, duenta etortzea eta hor arrisku jartzea. Iru bontzartela, txapela, guendi ez, baina alde hoi. Orain sake ez egin du Juanek, bigarrena du, 17 eta 7. Gaurko partidaren aurretik, Josean, pilota zale batek esan ziguk, Retegik asko jokatu dik aurten, baina orain arte, botez behartu ez dutenen aurka aritu duk, Irujok berriz. Honek bai, honek behartuko dik. Bai, joaristik, ozeak, Atano amairu harren egarri izan di. Julenek inbidik inona, etzok, buruz buru. Dotorea, Gau, ikan ikendik, asko gustatzatak. Baina, hor golpen, da motorren zeu, galde. Batipatik, gaur, ikustek, bat eskubizkotzen da bestea, eskubizkotzen, aukerako pelotatan da alde ikeragarri, zeu. Eta hor, zeu, galde gaundira. Irujoren sakea Zabalera oraingoan, lehen da bizikoa izan da. Nik uste nahi gabea. Retegi, seiter ditik. Hoi ez zerretzi horgin, bat ez dira hartu. Eta seitur agintzea pasatzen. Hor, gara izan aldean. Eraman Julenek aurrera doa, Juan. Koxo, koxo, ikain. Jo, jo, eta nahi dira asmoatzen, Amazortzi eta zazpi. Aserre Julen. Baina tanto honetan Josean azaltzen ari zena pilotariek bereiek erakutsi dute. Julenen eskuinkada bat izan da. Okela. Eta Juanen urrengoa berriz bederatzira. Juanek teknikoki hor aurren pelotan bai boleaz ezkerrantzoz. Ba gaur boleaz haide gehinetan da gainea gehitu baino gehiago pixkiat ematen txapa gainean da. Oso ondoiten haidek, teknikoki errezak ematen dira, baina horrez ditu, jarrin behar dik eta ez ditu, ematen bezi erreza. Da oso ondoiten haidek.
Irujo, txokoan deja da eta tanto. Zer nolako tanto ikusi dugu orain honetan. Zer izan da. Zer nolako tanto ikusi dugu orain honetan. Ikaragarria. Errebotea normalean justu iritsitakoa izaten da. Eta eramateko zailak izaten dira. Hoy orain honetan hor Julenek pasatzen utzi bezala egin dio kasik, baina hain errebote garbia izan da. Miren uste golpe tiratuko zionik. Hain errebote garbia izan da. Oso ongi irten zaio kolpea tira eta eraman. Behatzen botea, eh? 19 eta 7 azken etenaldia iragarkientzat. Sakeak 19, erreferak 7. Juan Martínez de Irujo nagusi da. Eta badoa sakea ateratzera. Julen aurrean, lehendabiziko aldiz. Bai, lehen esaiatu ere aurra jutan, eh? Boleaz, ia pasatutako pilota, jaso. Pelota asko, eh? Esan dik, Irukon eskutan asko gehitxo amateula, baina nik uste pelota hau aurtego txapelketa golako iztala izan. Eta ik lehen ere bauen, bendur hori, Joxan. Finalean gehiagitxo izango tezen. Pentsatu iten dek, enpresak Irukoi lagundu behar egitzeu, baina beha nahizu nahi izango zula. Beha nahizu pelota klasea izango zula final batean. Hogei eta 7. Hane errebotea mandunen behatzin, hindi botea, eh? Hemen beldurri gabe, arrotu liteke eta oso aurretik jotakoa izan da, eta nahi dutxuena, baina bai, 9 botea. Eraman retegi, Juan Villa, eta berriz ere sake errematea. 21-7. Boskarren txapelaren bila doa. Juan Martínez de Irujo. Eta boskarren hau lortzen baldin badu, dirudien moduan, ja gainetik. Buruzburuko txapel kopuruari dagokionez, hiru bakarrik izango ditu. Julien Retegi, Juan Ignacio Retegi, eta Hilario Azkarate. Hiru joren azken sakea izan da, Retegi, sotamanoz erantzun dio, bolea, kanpora! Partida bukatzera joan da hor, Ormabiko horren bitartez, baina gehiegi, haundiegia eman dio, ez da erraza, eh? Eskuin boleaz, kontrakantxarainoko indarra ematea, baina alas eman dio Juanek. 8-21. Irujo, ezkerra irez erantzun dio. Atzera Julenek, jaso Juanek. Eskuin bolea ziberoarra. Julen, Ormabikoa. Juan iritsi eginda, pasa ezin alere. Ongi moldatu da hor. Retegi, ea otzer egiten duen. Lauter ditik, ezker Ormarantz behintzat. Oso ongi Juan. Berriz ere gurutzatu, erki jarri du, eutxi Iberoarrak. Atzera Julenek, horrongi irten zaio. Aurrera doa Juan,
gozatu. Erartu, ezkerrak hil. Eraman. Retegi. Zabalean dejala, dotore. Bederatzi eta hogeita bat. Tanto honetan jo beharra izan du Juanek. Ezkerrez, pilotak adari gehien. Horain erte hainbeste ez du behartu. Eta tanto honetan berriz lauzpabost segira jo behar izan ditu ezkerrez. Tanto oso nahi zan dekau, eh? Julenek txiopa ez di pasa, baina horra eskarpa eten zintzilika, pero eta zai asko jarri ziok, eta oso ondo moldatuek. Irujo ikusten dek ez tabla eskioi, behar bezala baino ez diola ondo daukenen bezala ez diola ematen. Eskutitza jola teatzen berdin, baina hala, defensa latza erakutsik eta oso ondo ondek. Da bukara, dotorea. Ezker hor masko jota, saki kaskarra oso. Bote hori ez da parte honeko izan. Juanen bolea. Gozatu gabea eta Julenek eskuinez kanpora. Hogeita bi eta bederatzi, 2014 urteko buruz buruko txapeldun Juan Martínez de Irujo, boskarren txapela. Beste bost ditu binaka. Eta lauterdian irabazitako bi ere bai. Garaipen zerrenda ikaragarria. Haundien, haundien etako bada Juan Martínez de Irujo, aurrena Elena. Nahi edo alduzunean aurrera Elena. Dena gainean ditu. Eratxundik etorri da jendea, baina Iberotik eta inguruetatik ere bai. Juan, sorionak. Eskerrik asko. Te vemos más emocionado que nunca. La verdad que es una alegría tremenda, ¿no? El partido ha sido más fácil. Pero he visto según el marcador, pero he tenido que trabajar muchísimo durante todo el campeonato, no solo hoy. Qué muy contento, la verdad que cinco chapas no se ganan todos los días. Hoy te has adelantado 10-1 en el marcador, el saque ha sido tuyo de inicio y ha sido clave esa diferencia en el marcador. Sí, he empezado bien, ¿no? Y sobre todo pues me notaba yo que en el peloteo me costaba un poco estar cómodo, ¿no? Peloteando uno y otro y las piernas no me iban. Eso ha sido, yo creo, la parte de entrenamiento, pero con la derecha he venido fresquísima. Me salía muy bien y gracias a esa mano he ganado, ¿no? ¿No has necesitado la zurda para ganar esta final? No, he tenido que defenderme como un titán mucha, ¿no? He tenido que soltar a todas y hoy la mano no importaba. Hoy había que llegar a 22 y por las nubes, ¿no? Estoy, ¿no? Parece que es la primera que gano. Decían en la grada que si esto fuera boxeo, serían dos boxeadores compitiendo en categorías diferentes. No, Julen es un mal humanista nato y yo creo que con la derecha le desbordado, igual habrá que preguntarle igual. Los nervios también le afectaron en la primera final, pero hay que felicitarle a él por el campeonato que ha hecho, ¿no? Mira, solo puede ganar uno, he sido yo, pero no creo que me equivoque que Julen sea esta su última final que juega el mano a mano. ¿El material? Material bueno de todo, ¿no? Yo creo que han cambiado bastante del día de la elección aquí, hoy hacía más calor, pero bueno, me quedo hoy. Cuando había pelota para darle, le he dado yo a él. Él no ha aprovechado las pelotas y contento, ¿no?, con el material. Quinta chapela manomanista, Juan. Sí. Bueno, y estoy feliz, ¿no? Muchos ya me habían desbancado que no podía ganar. Y mira, otra vez todo el año de Colorado. Yo hasta decir, no, por esto, pues, gracias a ellos que tienen mucha culpa de que siga aquí peleando todavía, ¿no? Pensar que estuviste descartando la posibilidad de jugar este manomanista incluso. Sí, ya la segunda vez que casi descarto el campeonato y si no iba a jugar ninguno de los dos no habría ganado. Y mira, contento, ¿no? Dos. Primer año no iba a jugar, jugué y lo gané y este año lo mismo, o sea que el año que viene así tengo dudas otra vez. Con tanta chapela creo que es la duodécima en primera. ¿Te queda alguna dedicatoria? Sí, por supuesto, ¿no? Mira, estaba pues para mi segunda hija que de titular no me había ganado ninguna y sobre todo pues
para los que están a la UMIA y que pensaban que iba a ganar la quinta. Ahora vacaciones. Ahora vacaciones para descansar. Es que recasco, Juan. Es de Irujo. Eta gehiago izan du, Josean. Julen Retegik lan oso nahindik orain arte, baina lehen aipatu dugun hori ere bai. Jotzaile handirik ez dik izan orain arte txapelketa honetan, Aimar ere, ba, bueno, bestela ere beti gaizki hartu izan di, baina aurten makal xamarri giritsi zuan. Eta gaur berriz, ba, jotzaile handi baten kontra jokatu dik, eskuin horre gainera oso ongi funtzionatu dik, txapelketa osoan, eta gaur ere bai, eta golpeak erabaki dik aurtengo txapela. Ala xende bai, Julenei ezer etxeok zehatzeik. Txapelketa ikusgarria jokatu dik, baina finalen alde handi markatuzkik Irujoko pelotariak. O Irujo ez, Irujo batik bat eskubikin, zulo ikeragarri irikizkik eta horre honde batik bat alde handina, eskubik askok gehi izan dela. Eta gero sakatu ondo indik, zulok irikitu da pelota ona hartu bere oso ondo geldituik, pelota aurreko kuadrotan, boleaz, eta nagusitasun oso erakutsi partidu. Eta boskarrena, Josean? Ba, eta gelditzea, nago, hain disaso egin zeo, urte batzu gelditze zaizkio, maruano, maila hundiko pelotariek, ikaragarri den, fenomenoa dek, eta hain di aukera gizamu izkik, eta hain di... Txapela bat baino gehi bateako Jule iritsizatara. Eta bizpairu urtez desente sufritu ondoren, eta bere aurreko oituta zegoen emaitzaietatik urrutu samarrebili ondoren, berak ere aipatu dik, orain beste urte bete, elastiko gorririk erantzi ere egin gabe. Bai, oain dela urte batzuk hasi zanen, da Aimarren aurka jokatu zituen finalaik, eta hasierako aitan ematezin, inok etziola irabazi behar, ez da Aimarreke. Baina oain atzeneko hiru urteotan alderantzi pasaek. Ematezin Irujok ezin ziola irabazi. Ziola gehiago irabaziko. Aurten ez ditu bilatu, biden. Da, bosgarren haunik uste horreatik indiola ilusio ikaragarria. Ja urte atzuk, ja finaletan bai baino txapela egizien atea da. Da, ja pixkeat ez urretan ikara sartzita zegoan, da nik uste ondo torreko zaiola. Gainera, ikaragarri sufritu behar izan du, ia lau hilabete daramatzalako ezkerreskuko minez. Min ikaragarriarekin, eta ikusten da, pilota jo behar duen bakoitzean, azpiko pilota horietan, eta batez ere, kontu ondiarekin sartzen du eskua, ematera baino gehiago gozatu eta arrotzera joaten da, eta gainera babesteko oso leku zailean du, atz ezkerreskuko atz erakuslearen parean du mina, eta hor zubirik ere zindu egin, eta babesteko ere oso leku zaila da, eta partida bakoitzean minez eta minez jokatu eta ala eta guztiz ere bitxapel nagusiak irabazi ditu, eta normala da hainbesteko poza izatea, eta behar bada lehenbizikoak baino oraindik ere bozkarioa handiagoa eman izana. Hortxe da, laster Sanferminak izango dira, eta Iberoarrak lepoan norbeitek jarritako zapi gorria hortxe du. Julen Retegi lehen da biziko aldiz izan da finalean, ez du txapela lortzerik izan, baina txapelketa ikaragarria jokatu du, eta hiru jokenduta beste inork ez du egin Julen Egadinako meriturik finalean izateko. Eta saribanaketari ekin diote, eta Juan Carlos Izagirre Donostiako alkate jaunak emango dio txapeldun ordeari Julen Retegiri merezitako kopa. Entzun eskuzartauek. Momentu haue politia asko izatepa, ez pelotarintza bakarrik, ikuslek dena zutik harrita, txaloka, unkituta. Eta txapelketaren babeslea Lakaixa izan da, eta Lakaixari zegokion berez txapeldunari txapela jartzea, baina Luciano Juaristi Atano amargarrenari eman diote hori, eta azkoitiko txapeldun handiak hemen pilotaleku honetan bertan txapeldun izandako pilotari handiak eman dio kopa.
Eta orain txapela ezarriko diote. Juan Martínez de Irujo, buruz buruko txapeldun. Koskari gorenera igotzeko esan dio Juleni ere eta hortxe dituzu biak. Historiarako geratuko den argazkia hau ere. Irujo eta Retegi, ez Juan Ignacio eta ez Julian, Julen. Julen Retegi, bere alaxe harrapatu al izango dugu. Pena izango du. Txapelik ezin izan du irabazi. Eta gainera, hasiera-hasieratik aldi handia hartu du Juanek, lau eta u, txamarreta bat. Ez du aurreko partietako mailarik eman, eta pena izango du. Ea zer dioen, aurrera Elena. Julen, bueno, ahora que han pasado unos minutos, ¿qué sensaciones te deja esta final? Un poco de tristeza, ¿no? Después de haber llegado hasta aquí, hay que ganarlas, ¿no? Enfrente estaba Juan, que ha jugado mucho, y así ha sido el resultado. De alguna forma se ha adelantado 10-1. Precisamente ese era el principal temor que tú tenías antes de esta final, que cogiera el saque y se adelantara, y eso es lo que ha ocurrido. Sí, Juan, la mayoría de los partidos empiezan muy fuerte y siempre coge una ventaja, ¿no? Y luego es muy difícil ir contra el remolque, contra él. Y es muy difícil dar la vuelta, ¿no? Luego tampoco no he acertado. Cuando he tenido pelota no gozaba bien de mano, no metía bien la mano, estaba muy tensionado y así era muy difícil ganar el partido. ¿Te parece que la diferencia principal en todo caso ha estado en el golpe? ¿En la diferencia de golpe entre uno y otro? Sí, él ha jugado muy de cara, ¿no? Él ha jugado pues, de cara todo el rato, el saque ha sido primordial. No le quitaba igual demasiado y me hacía saque remate o luego le entregaba, ¿no? Y se ve que está muy fresco de derecha y ya lleva un tiempo así y le da mucho, ¿no? En momentos quizá claves también te ha faltado una pizca de suerte. Tampoco con el saque has estado quizá tan acertado como en otros partidos de este campeonato. Y al resto de saque ha sido muy poco de aire. Sí, tampoco era fácil, ¿no? Juan te ve cuando vas a ir a restarle. He acertado en varias. Cuando le hacía para adelante y sacaba con pared, luego yo me quedaba. Ahí he acertado, pero bueno. Yo creo que la clave ha estado en el principio, ¿no? Me ha quitado una ventaja muy grande, muy difícil de darle la vuelta y así es complicado ganar los partidos. ¿El material que te ha parecido? Bueno, la subida ha sorprendido, ¿no? El día de la elección parecía que era menos, pero luego se ha puesto muy botona también por el calor y bueno, no hay quejas del material. Decía Juan Martínez de Irujo que esta no va a ser la última final manomanista que juegue Julen Retegi. Ojalá tenga razón. Pues que ricasco. Vale, hasta luego. Julen Retegi, beste Retegi bat besoetan duela eta hauek